Abia puntua. Abiatzeko puntua. Ez dut ezetzen hau programa, nidea. Ikusingo guz. Astero, gai ezberdin bat landuko dugu. Zuek, binaka, errealitate bana bizitzera joango zarete. Bertakoekin erlazionatu eta haien azalean jarri beharko duzue. Hombre, berez, olako gauzak itxia erabilgarria da, ze inoiz ez dozu pentsatzen. Da zen oztopo guztietan. Nik egingo nuke, Azeran, eskaloiak, desnibelak, bolarduak, jendia pasetan, zarata, kartelak ez dituz erakurtzen, ez dakitzen nun sasen. Txakurrak. Mundu osua dau... Eta pasabideak eta semaforoak eta... Mundu osua dau eraikita ikusmen osoa duten pertsonarentzat. Bai. Mugimendu urritasuna, ikusmen urritasuna eta entzumen urritasuna duten pertsonen errealitatean murgilduko gara. Ikustia edo entzutia. Zeigo jatzen gogorra, ba. Entzumenak entzia. Nahi duzu ikustia eta ez entzutia? Bai. Nik uste du bai, baina esaten dabe gorrak geizkixau pasatzen dabela, Zatitxa geizkixau. Zuk elbo zuen zuten realidadetik juteza oso kanpo be bai, Eta ikuste espezu? Ja, baina entzun? Eta ikusi? Nik baina ixagote igual, ez entzutia. Janire eta Gorka edukiko ditugu saio honetan bidelagun. Biak ikusmen urritasuna duten pertsonen errealitatean murgilduko dira. Maialen Solaunekin elkartuko ditugu. Jarrektu behar duzuen nira botza, bale? Venga, ba, goaz! Venga. Baina nora goaz. Ondo? Ziorrok ezin dut hauen. Sustautarik gaura, hombre. Tu eta etxian, bueno, baina urten kalera hola, tu erduzula zebe ikusten. Ez salduta ez eize. Bai. Horrola behita pauta kalen? Ni akatzen hau, 3 metro itxago. Hombre, ez tezu ezarrik usten, Betxo bari itxi beixak. Ez. Boah, txabal. Jarraitu, Janire! Janire, ni heldu naiz! Anago, Janire! Ni be bai. Batzuten duaz kamioiek eta gauzak, tio. Ai. Agobiata dugu hau, Bildurgeiak haunek. Zure ikusi hori nizu. Amona bete Hola, hortan jarri. Zu nahi dezu, baina gorputzak ez dizu ematen. Eta jasteko zer? Arropaketa zer? Orain goaz logelera eta erakutsiko dizuet. Hau beltza da. Ba bai. Eta, bueno, ikusiko duzu takto desberdina dukala. Ke ba. Ostia, claro, es que kolorien eta hori da mundu. Ez da normala nola dakin eta armaioan nunda eskalda dena. Hori egisa da, zentzumen bateko zailtasunak daukon jendia, beste zentzumenak asko gehiago garatzen ditu. Nere laguna peio, haura, Bai. haura, arek ikusi itxezoan. Poliki juntzan itxutzen, eta kao, ni bere txea juten izanen behana, inok espazioen mobitzen leku batetik tasabato, arek ezakto zakixan, Hori gura monake bai. gauzadanan usakazen. Maialen eta zelan geratu zinan zu itzu? Ba, bueno, ni atera nintzen egun horretan aitagaz eta bere bikotearekin bizikletan ibiltzen, heldu zen kurba bat, eta ez niken zegin. Giro ala freno, orduan eragin nuen frenatzea. Bai. Karo, buelta kampana eman nuen bizikletan, eta gelditu izan nintzen, hormigoizko horma bategaz. Orduan, karo, errebentatu izan nuen kaskoa, baina hogeitare kranioa. Ai, Dios, zama. Egon nintzen, totalean, 21 egun koman. Eta zidaten ez nuela berriro ikusiko. Osea, biztiak endu da, asientiak endu. Iola jaio baldin maiz da besteik ez dautu ezpaik, bueno, ez? Hortan moldatzeiz, da, igualdek, zailtasun bat, baino. Lehen ikuste baldin bagoan da, geho... Daukekena galtzean uste ditire. Bai, hor koskada zeok. Bastante bizirik dagoela. Bai, hori ba. Nik esan berdot, nik hasiera bizkate, nizun aurreritzizaz, olako jentik nahi ez, peni motetzu, tio. Baina peni geuke moten dugu. Arrazoi guztia. Bai, jauna. Arrazoi guztia. Gare betik kejatzen tio, danana, sabes? Eta kau dana. Zaga gogorra da ja berez, imagina horako gogora batean. Jende horrek azkenian superau etxeigu, porque txarbadakainian superau etxeigu etxarra. Niretzako olako jendiak txalo bat, porque benetan.